Funtsezko gizarte zerbitzuetatik eta pertsonekin dugun konpromiso eremutik irten gabe, Eusko Jaurlaritzak gaur erabaki du gizarte larrialdietarako laguntzak 19,3 milioi eurora arte igotzea. Diru laguntza horiek 2013an jasotzen dituzten pertsonen eskaerak betetzeko. Gainera, 2014ko Jaurlaritzak partida hori handitu egin du eta 20,5 milioi eurotara igo du. Alegia, 18,5 handituko du 2014ko aurrekontuetarako partida hori Euskal Udalek eta partzuergoek gizartetik baztertuta garatzeko arriskuak duten pertsonei lagun diezaieten.